Asteleen gaua, xisteraren tenorea, gau ondizuela, jaun Andreok, gau ondizuela pilotazaleok, Gernikako jaialai pilotalekutik, neguko lehiaketak, laugarren jardunaldia. Izango du gaurko hau bada aldaketa bat. Tamborindegi eta minbiel ziren elkarrekin jarritakoak, baina tamborindegik arazo bat badu, eskuin belaunean lotailuak du hautsia, ez da aurreko lotailu gurutzatua eta ebakuntza beharrik eta ez du izango, baina pare bat hilabeteko atsedena bai, beraz zail izango du azken jardunaldira ere iristea, eta haren lekuan Urko sartu dute, Urko Lekerika, aurkariak Johan eta Del Rio izango dituzte. Jokin Arbe, gau ondizula! Gabon, Xavier! Bueno, lastima da, baina pare bat hilabeteko atsedena behintzat beharko du tamborindegik eta horrek esan nahi du, behar bada lehendabiziko fase honetako azken jardunaldira hirugarrenera heltzeko aukeratxoren bat izan dezake, baina gauzak zail. Bai, gauzak zail ez, belauneko lezino baten ondorioz, kanpuen geratu da, eta aukerie gaztiantzako, eta ia gaurkuen zelan erantzuten da ben. Urko Lekerika, bertako semea, eta horrek ematen dizkio puntu batzuk, ez da? Bai, nik uste baiet ez, saletu antzako pelotari interesgarri bat, eta beran parte tipe nik ustot lan handixe ditzeko modoko pelotari badala. Hala izan dadila. Hane Murua Mendiaraz, gau ondizula! Gabon zuri ere, Xavier. Barru giro dago, baina Gernika jaialai honetan gaur ere jendetza. Bai, jendeak eguraldi txarrari aurpegi ona jarri dio, Xavier. 1.125 sarrera daude salduta, eta gainera gaur hemen jaialai Anfood esperientzia gastronomikoa jarriko dute martxan. Zer esan nahi du horrek? Miamiko jakin tipikoak izango dituztela. Hala nola, hamburguesak edo Cesar entxalada. Ez da plantxarra. Ez plantxarra. Hauxe beraz gure gaurko eskaintza, hastear da, laugarren jardunaldia. Oraindik ofizialki ordezko izaten jarraitzen du Urko Lekerikak, baina lehendabiziko jardunaldi honetan behintzat. Lehendabiziko txanda honetan. Hemen da behintzat, Urko eta minbiel ditugu gorriz. Je me sens très bien, très en forme, content de venir à Guernica et très excité après les champions du monde de Biarritz. Très excité. Le fronton, c'est la plus belle cathédrale de la pelote et je suis très motivé pour jouer sur le fronton. Très bon copain et on va se battre pour gagner ce tournoi et représenter la France. Eta urdinez jokatuko dutenak berriz, txapelketa honetako bikoterik gazteena osatzen dute, Johan eta Del Rio. Eusko Label, Winter Series.
Creo que es un sueño para los mejores jugadores del mundo. Gogo handiekin Winter Series hasteko. Vamos a dar todo lo que tenemos y a ver si podemos ganar. Gu hona gatoz dana matera. Creo que tenemos chances también de ganar este torneo. Vamos a luchar contra Agrit, López, Zavala, que son los mejores jugadores del mundo. Pelotari guztiak esperientzia handia dute, gu orain hasi gara mundu honetan ibiltzen, eta nahi duguna da hori, gure jokoa eman eta ilusioz beterik dana ematea. Creo que se espera mucho de Julen y yo. Como he dicho, tenemos chances también de ganar. Entonces, tenemos que dominar y hacer las cosas bien para ganar. Helburua beti da nire maila ematea, disfrutatzea, eta horrekin beti etortzen dira garaipenak edo etorriko dena, baina hori beti gure maila ematea eta demostratzea hori egon behar da. Bikoa ikuskar. Neguko txapelketako laugarren partida beraz. Lehen fase honetako lehen jardunaldiari dagokion hau ere. Zuen urbiltasune, zuen berotasune. Eta hor dituzue bibikoteak. Gorriz. Leke, Urko Lekerika eta David Mindiel, eta urdinez Johan Sorozabal eta Julen Del Rio. David Mindiel! Dona Paleutik etorria, David. Urko Lekerika bertako semea, Gernika Lugokoa. Johan Sorozabal Miarritzetik etorria. Eta azkenik Gasteiztarra da. Julen Del Rio. Eta bueno, hemen Jokin Arbe berez bikote veteranoagoa jarri zuten Damborindegi Minbiel. Baina azkenean Damorindegiren eskuin belauneko zorigaitzeko lesio horren ondorioz, lautik 3 izango ditugu gazteak. Bai, hori da, Javier. Jon Damborindegik azken momentuko lesionatxo bat eduki dau eskumako belaunien, eta horregaitxik, aukera darra Urko Lekerikantzako, eta pareja bardinen, bikote bardinen ikustot, gaztetasune eta veteranisi ongo dizela. Eta usteot, David Minbilek aginduek zehat eta ondo monbikot dizela Urkok lan hon bat eitzeko. Atzelaria da hemen veteranoa, esperientzia duna, oso sendoa gainera, jokoz eta mutil patxadatxua eta jokoa ongi ikusten duena, eta bai gazteari agindu egin beharko dio, noiz sartu, noiz utzi, eta ea batez ere, hiru gazteak nola moldatzen diren. Lehen da biziko sakea ateratzeko hautaketan dihar dute presari gabe Urkok eta Davidek. Pilotak banan probatu. Eta materialari dagokionez bakoitzaren gustu edo konbenientziei tankerarik ematen aldiezu, Jokin? Bai, nik ustot jokatzeko erak oso desberdinek diela, batez be atzelari zengan, Julen Del Rio eskumaz jokatzen daben atzelari bata, hortaz
pelota bizize komeni jakola usteot, teorizan. Eta Minbil Barretz, errebezista utze da. Eta aurrien Julen del Rio eukinde, usteot, pelota motela hue komeni jakola. Lehen da biziko sakea, luzegia atera du. Búscale. Urkok. Badakizue, gehienez, 5 pasa egin daitezkeela. 6garnean, zuzenean tantoa aurkarientzat. Hau motz-motzean, Laburregi. Bueno, partidan sartzeko, konfiantza hartzeko, ez da hasierarik onena. Lehen da biziko sakea Luzegi, bigarrena Laburregi, eta pilotaka da bat bera jo beharrik gabe. Bat eta huts aurretik dira Johan eta Del Rio. Gaur bereziki Xavier, gogo espezial berezi batekin etorri naz partidu ikustera, ze bueno, zesta puntan ez da oikue gaztetasune partidu baten ikustie, eta bueno, nik ustot aire fresku edala kirolantzako. Eta bueno, ia ze espektatiba sortzen da ben, ez? Hor gorenean dauden pilotariak oraindik ere emaitzarik onenak lortzen dituztenak eta errespetorik handiena sortzen dutenak, veteranoak dira. Goikoetxea, López, Erkiaga bera ere ia 35 urte. Eta gaztek bultzatu eta beren leku hartu behar dute bizkanaka. Beno, ikusi duzue, esan du Jokinek eskumatia dela Del Rio eta dagoeneko hasi daia txapa gainean jaisten eta. Errebotea Johanentzat, barrura lapurtarrak, ongi. Minbiel, bederatzitik. Dentro! Barrura. Urkok atzera. Eta eskumatia dela baina, hor 13tik erabat eskumaz ari da. Bai, erabat eskumaz, ez? Ni hoitzutena, Julen del Rio holan jokatzen, oso eskuma boteretzu edeuke, eta momentu batetik bestera agintzera pasatzen den pelotari bat da, hortaz, nik uste berape konbixantza handixe edukela eskumaz, eta atzeko koarrutatik be eskumaz jokatzen dagoenak. Hor, errebesez. Arrotu gabea, baina tonto. Erori egin da pilota hori. Lekek sartzerik ez, eta jagiak buruz gain pasatu du Dona Pauleuko atzelaria. 2-1. Hor duzue. Atzera Urkok. Johan Motxamar geratu zaio, eraman alere ongi. Urkoren aukera, txapa gainekoa, lehenbizikoan. Erdibidean geratu duar, begira noraino joan behar izan duen, handik jokaldia, ez da sarean sartu, atzera Lekek. Eta tantoa gorri. Bueno, Del Riok 13tik eta 13 erditik ere eskuinez jokatzea erabaki baldin badu, tira ulertzekoa da, haina aurrera joan eta jokaldi egin nahi izatea, baina ez du bukatu eta ondoren arazoak. Bai, Urko begainin egon da, zarritzen pasetan da hori, ez? Fenomeno hori, atzelarixe aurreko kugarreta juten da nien, berotu edo, ez dakiz zerra itzen dan, eta jokaldixen nahi izen dugu bota, baina, oso ondo Urko hor, defentsa sendo batekin, eta, peloti atzeratuaz, tanto darra lortu dugu. Bina, forma bikoa Urko, ez da hori partere zabaleratu, atzera Johanek. Eta hor sartu beharrekoa zuen, baina oso behartu eta sartu da, eta ezin izan du saskiratu. 3-2 ongi Johan. Hor txauzuen. Urkok eman dio aukera, eta hor txitxakaren bila,
sartu beharrekoa zuen, baina ezin izan du. Lapurtarraren sakea, amarrean Jagia, Luzegi, lehenbizikoa. Bai, eta, bueno, aurreko kuadruetan, bai Johan eta bai Urko, adinez, antzeko adine dukien pelotarisek die, baina, bueno, nik ustot esperientziz, Johan bera gradu bat goraua dauela, aurten uda, ba, bueno, oso ardura hundiko partidua jokatu itxuleko, eta Urkori nik ustot, hori puntu hori falta jakola, ez? Eta Menbilek hortan azmaldi da bela zengo neuke partidue aurrera ataratzeko. Erreboteko zulotik, Del Rio. Venga, dale. Dime. ¡Sale, sale! Venga, dentro. Johan. Urko, hor, sartu izamalu aukera garbia zuken, eta sartu eta gero zer egin pentsatzen ziar duela, lehen da biziko horrek utxegin dio, sartzeak. Bai, horrek utzein dutze ez, baina, bueno, oso ondo hor, Muy bien, hau sartzen, Venga, vamos a por este. eta, bueno, lekerik atarrak eskumaz jokatzen daren pelotarisek die, eta Urko eskuma oso arriskutzu eduke, baina, bueno, iniziatibaz oso ondo hor Urko, utzein arren. 4-2, lehen da biziko aldiz, bi tantoren aldea. Venga, los dos. Venga, para arriba. ¡Aide! Amaika terditik Del Rio. Busca aire. Inbiel. Aire, Johan. Venga. Ongi sartu da, azpitik atzera. Estoy. Aire, aire. Venga, lasai. Aire, aire. Atzera Urko. Venga, campeón. Bien, bien, bien. Eraman besterik ez. Lau terditik. Zaietxetik. Ormabiko dotorea egin du Gernikarra. Zoragarri Urko, zoragarri. Oso ondo markau dau, frontizian, bipareta, eta guztizien gainauaz Johan. Vale, ¿eh? Tú entra, Sí. Muy bien. ¿Y tú entra? Begira. Vale. Opa, ¿eh? Vale, venga, David. Eraman besterik ez, oso aurrean geratu zaio. Eta Zaietxetik Muy bien. Busca aire. zoragarri egindako Ormabikoa. Sin miedo. Búscale. Hablando. Botea ez dio ondo eragin, baina alere sake egokia Muy bien. atera. Punpadoran Erkin Inbiel. ¡Libre, libre! Del Rio. Atzera Urko. Ormabikoa eta sarean. Nondik egin duen, ikusgarria izan da. Arrisku horixe dauka. Julen Del Rio, eskuina erezik indartsua du, batzio asakoko besoa du hor, Dime, si tengo. eta begira zer nolako kainoika da jaurti duen. Venga, campeón. Begira. Ikustekoa izan da. Eta nolako pumpa egin duen pilota horrek, eta sarean, bikaina benetan. Bai, bikaina, oso ondo markau eta zelako abiaduri emotzen pelotia, ja. Urko ongi, moztu, ¿Estás? eta bigarrenean. Ez da hain txapagainean ere moztutakoa izan, baina al ere bigarrenean heldu da hor. Julen Del Rio, 4-5. Eta hausart leke. Ya, perdón. Bai, oso ondo leke hor, ardurak hartzen aurreko kuadruetan. Vamos. Venga. Kostiente da tantu berak amaitxu bidabela, eta bueno, ia zelan asmatzen da ben ardura hori hartzen. Los dos. Atento. Aire. Llegas. Atzera No, pues si jotzen. no. Erki, pompagoran Inbiel. Voy. Del Rio. Zortzi terditik eskuinez atzera. Dentro. Voy. Erki. Eta orain ere indar handia eman dio. Ezker Orman sartu du pilota.
Oztan. Ez du sartu pilota hori. Minbielek hemen txeuzue, begira. Venga, campeón. Goitik berako xamarra izan da eta horregatik behar bada botea ere ondixeagoa egin du eta ongi heldu da berez, baina etzen erraza sartzeko. Esan erretza ez. Aparte, abiadura oso ondixe emotea, baina bastartutako pelota bat izen da. Eta, esan dugunez, Julen del Rio hor, eskumaz jokatzen da momentuen, oso atzelari arriskutsu da. Eta, datu kurioso bat, Julenen Xavier, entzun dedeuket, berak esan da gainera, jokatu izen da bela partidu bat, errebezez pelotaik bota behin barek. Eta horretaraxe joango zen, ez? Nik uste baiet. Pentsamentu horrekin joango zen, gaur dena eskuinez jokatu behar du. Bai, nik uste baiet, ez? Eta bai, estatistikoki parkatu, oso gatxada. Bai, eta garai bateko klasikoek eta herri eta kalantak egingo zizkioten, zenbait aurrelarik ere, bai? Seguru baiet. Baina, bauke almaz, bauke boterie eskumaz dominatzeko, eta nik uste eta aurrelarisek, pronki igulo eskertu bizko leukela zarteka. Zeinen erki moztutakoa izan den hau. Osongi, Johan Sorozabal. Bai, eta Johan isil-isilik, beran partidu eitzen. Oraindik bat berak aldu gabe, eginak bi baditu. Eta orain honetan Minbiele garrapatu gaitu ustekabean. Johanen ere etzuen, inondik inora espero. Bost eta zazpi. Txakur zarran tantu izin da hori. Lekuzkanpo harrapatu duenean, eta gero oso motzean geratu da gainera pilota hori, eta heltzerik ez. Luzegi. Bigarrena. Ahí. Sin miedo. Eta momentu Xavier, aurreko kuadroetan eindeko tantu desente ikusten gabiz. Bai. Minbielek berak bat egin du. Del Rio ere bi bai. Bat moztuta eta bestea iparetaz. Lekek beste hiru. Atzera urko. Ongi punpagoron Minbiel. Goiko txamara! Bete-betean. Bai, gabaz falta da hori. 8 eta 5 eta esan dizuegu Danborindegi eta Minbiel dela berez bikote titularra, baina Danborindegiren zori gaitzeko lesioak txapelketa hasiera honetan behintzat lehiaz kanpo utzi du Jon. Ea zer dioskunane? Jon Danborindegi, Gabón, Jon. Gabón. Hoy te tocaba jugar, no ha podido ser debido a una lesión. ¿Qué tal estás? Bien, me siento bien ahora, pero estoy recuperando. Sí, es que hice una caída al suelo en la rodilla y ya me duele mucho. Tengo problemas de cartílagos y entonces hay que descansar y bueno, no es fácil, pero sí hay que cuidarse para volver más fuerte. ¿Cuándo prevés volver? Pues me han dicho 6 a 8 semanas de descanso, entonces espero volver para el partido de enero contra Goiko y Echeto. Bueno, es un partido muy duro, pero espero jugar, sí, en este caso. Jon, te voy a preguntar sobre el partido. ¿Qué te está pareciendo el partido? Sí, bueno, como siempre hay mucho ambiente. Es un partido parejo y bueno, espero que la pareja roja va a ganar porque es la de David y también del local aquí de Urco, pero al final yo creo que han perdido este set. A ver. Eskerrik asko, Jon, ánimo. Gracias, Zuri. Jon Danborindegi oraindik ez da setik erabaki, lehen da biziko seteko atseden aldira, 3 tantoren aldearekin heldu dira, baina Johan eta Del Rio. Eta egutegia ongi aztertuta dauka, Danborindegik
Goiko eta Etxetoren aurkako partidarako bueltan izan nahi luke. Eta, bueno, horretarako halako bikote bati aurre egiteko gainera ongi itzuli beharra dauka, Bai, oso ondo itzuli bidau, baina, bueno, nik ustot beran buruei be, olako helburuek eta datak jartzie ona dala, rekuperazio potente bat eitxera bidien, eta lagunduko zela. Johan azpitik, ongi urko honek arrotu eta rebote orain Johanentzat. Ezker horma jo duenean kanporako bidea hartu du pilota horrek 6 eta 8 hauxe izan da Erriztarrak galdu duen lehenbiziko pilota. Bai, eta kanpotik begitxute hasiera baten esango neuke Xabier, zestuek pixkat Johani ies eitzotzela, ez? Pare bat pasa indotxu, txapara bebai bat, zabalera pelota hau. Bueno, olakuetan ona izeten da zestue pixkat guztia, ur pixkat botatzia. Egurre holan, bueno, uskurtu ditzen da, eta erosuo jokatuko da bela uste dut. Hirugarren pasa, oraindik partida luzea geratzen zaie, baina pasako burua agortzen ari zaio. Gernika-Lumoko pilotaria. Pilota zaila sartu du errebesa ezkunpagoran. Hemen ere bai. Defentsan oso lan ona egiten bihar du orain, Minbielek. Eta hemen bertan geratu zaio pilota. Bi agindu dio Del Riok. Baina ez du asmatu. Eta hor, ez aldu pilotari kukitu, ni zalantzan geratu naiz. Bai, zalantzarako pelotaka bat izen da ez? Gure lankideek diote, errealizazioko lankideek diote, ezetz. Bizpairu aldiz ikusi dutela eta ezetz. ¡Aire! ¡Venga, hostia! Aire agindu dio. Baina reboterako utzi behar eta oso behartuta. 9 eta 7 aurretik segitzen dute beraz. Urdine. Bai, eta zalantzako pelotei dagokizunez, Xabier, gogoratu deigun, bueno, urten badauela barritasun bat, zalantzaren txokoa. Hori da, bai. Bueno, futboleko barre estilora. Eta, bueno, set bakotxien, bikote bakoitzak, bueno, baten behintzet eskatzeko aukeri eukiko da bela. Eta, bueno, kontutan hartzeko modoko gauzia da. Horrelako jokaldiren batean, epaileen erabakiarekin ados ezpaleude, joko bakoitzeko, set bakoitzeko, jokaldiak berrikusteko eskatzeko aukera daukate. Eta eskatutako horretan arrazoia pilotariak balu, beste aukera bat geratuko litzaioke joko horretan. Arrazoirik ez balu, orduena agortua luke. Hori da. Bikain hemen. Seguimos venga. Buruz gain pasatu du pilota horrek. Begira, hemen. Begiratu egin du. Aurrean botea eginarazi eta buruz gain pasatu du boteak. Del Rio. Partida berdintzeko aukera. Korriek. Ongi Minbiel. Oso partida serioa jokatzen ari da. Eta berdindu dute norgehiagoka. Ados jaun Andreok ados. 9 berdin. Eta momentu Xabier, laburpen moduen esango neuke. Minbil oso langile bat ikusten gabizela. Eta Johan Barretze zalantzati edo, bueno, kanpotik emoten dau, saskixas ez dauela, edo zestiaz ez dauela oso gustora. Eskat, ies eitzotzela esango neuke. Eta hitz batzuk hortik etorri diela. Beno, oraingoan ederki asmatu du Lapurtarrak, sartu eginda Urkoren sakera, hortxe uzue.
aurreko tantoko erreboteatu ezin izan duen pilota ura izan da. Azker Borman sartu zaio, zailu egin zaizkio lanak. Baina azken tanto honetan ikusi duzue sake restoan zeinen erki bukatu duen. 20 minutu partida, geunda 14 pilotaka da, eta hau lekutara joan zaio Johani. 7tik atzera ez ezik, 8tik atzera ere joan zaio. Eta iruna pasa. Bai, asko da, partiduan momentu honetan, asko da, ondino lehenengo zeta amaitzu bestain, eta kontuz handizi euki biherko da, be. Azkenengo txampara, margen batekin heltzeko. Del Rio eskuinez, ongi sartu da Urko. Errebotea Johani. Jaso, Urko, azpi-azpitik atzera. Barrura. Eutsi Minbielek. Urko, sartu. Eta Ormabikoa kanpoan izan da. Erabat engainatu du aurkaria. Baina arrastoaren gainean egin izango du agia pilota horrek. 11 eta 9. Begira, hemen ongi sartutakoa izan da. Indarra hundirik gabe egin du, baina kanpoan. Intentzio jona izan da, baina, bueno. Itxik, kanpora juntako pelotia. Eta pixkanaka. Tanto erabakigarrietara heltzen ari da lehen da biziko joko hau. Eta Minbielek Ormabikoaren bidez egin duen bigarren tantoa. Eta nondik egin duen. Berriz ikusiko dugu. Zelako ondo. Berriz ikusiko dugu. Urrundik errebesez Ormabikoa eta sarrera, beira. Dotore. Eta egindako tanto dezente ikusten ari gara. Laugarren pasa. Bai, egindeko tanto asko Xavier, eta arraru edan abe bai, atzelarixen partetik egindeko tanto dezente dauzela, ez? Bai. Minbielek bi paretaz bi, Del Riok bi atzean beste bat moztuta, eta bi pareta bat ere, bai. ¡Sale! ¡Venga! Barrura. Txerdira joan zaio, eskuinez atzera Minbielek. Johan, eraman, Urko biladoa. Baina berandu xamar iritsi da. Bila joan da ikusirik. Hor sartuzkero aukera garbia zetorkiola. Baina larri xamar iritsi da. Eta saskimuturraz jo du pilota. Venga, vamos. Venga. Bai, pelotiek jaiki edo bote altu xamarra emon dau. Eta bueno, uno más, atzelarixantzako pelota garbi bat izango litzake, baina bueno, kasu hontan sartzi erabaki dau. Eta utzin dau, bai. 12 eta 10. Erki gurutzatua. Horren errebotea, Urko atzera. Eta tantoa Gorri. Del Riok erreboteatu egin du, baina kanpora joan zaio 11 eta 12 eta gauzak estu doaz oso. Bai, gauzak estu eta datu ere, Xavier, oso paretu, egindeko tantuek, aurlarixek laune daukiez, eta atzelarixek barretz, egindeko tantuek irune. No me jodas. Gora joan zaio Juleni. Bi galdutako ditu, biak eskuinez gora jotakoak. Aurrekoa txapara, hau txapatik gora. 12 berdin. Hemen korroskadak ere entzun egiten dira. Bai, hemen dana entzuten da. Mikroak jarrita uzkate pilotariek eta hor bakarrematik korroskadak ies egin dio.
Moztu, heldu eginda lehenbizikoan Del Rio. Pumpa goran erki dabi. Baina gero gora joan zaio ezker Orman. 13 eta 12. Hai! Venga. Minbiele galdutako bigarren pilota. Bai, eta bikote gorrixe hor dabil. Arrapau bai, baina ezin pasau. Eta bueno, tanto hau be urdin jauzi da. Posible là-bas. Pour el pumpa de Julen. Là, aquí. Es posible la barre? Zerbait jokaldiren bat berrikusi nahi du Minbielek. Bai, nik usto Xavier pumpa, berbi esan da bela. Hor bote bat enon eteotzen Juleni edo Johani. Eta bueno, eran eskubide osoz, eskatu indau ikusiko dugu imposible dan. Bueno, epailei esan die, eta bada, hau lehen da biziko aldiz, egokitu zaigu egoera hau lehengo astean ere izan zuten pilotariek zalantzen txokora jotzeko aukera, baina ez zuten baliatu. Gaur Minbielek eskatu egin du, eta bai, garbi entzun du gainera pumpa adierazi die epailei, eta hor doaz epaileak. Julen Del Rioren saskian boterik egin ote du pilotak. Ea bada. Hori argitzerik daukagun, gure errealizazioko lankideek lagundu beharko ligukete horretan. Hor dira epaileak, eta ez dute inolako okerrik ikusten, baleko eman dute, ea hemen guk ikusterik daukagun. Hori ez da noski, Del Rioren pilotaka da bat, ea, hau izan ote da. Hau izango zen. Oso larri iritsi da, baina saskitik irten zaionik ez da ikusten, ala, Jokin? Ez dut uste angelu horretatik, bueno, ondo aztertzeko modoko pelotak adi izan danik, baina, bueno, oso ondo hor Minbiel, beteran izan, beran eskubide osoz, eskatzen, eta, bueno, kasu honetan ez da alde jauzi, baina, bueno, estreineko ikusi dugu zista puntan hau, eta, bueno, justot hori ondo indabela. Eta gainera jokoa bukatzera doa, eta joko bakoitzeko aukera bat daukatenez, erki hori baliatzea, naiz eta azkenean berak nahi zuen ondori hori izanez. Fuerte dentro. Minbiel. Barrura. Mucho. Mucho. Amabi terditik Del Rio eskuinez. Eutsi pumpagoran bikain. Sale! Fuerte! Indarrean esan dio. Eta indarraren bitartez lortutako tantoa izan da, bai, atzelariak ongi ikusi du. Eta aurrelariak jaramon egin dio, abiadura eman dio, eta abiaduraz lortutako tantoa urdinen 14. Tanto bakar batera dute, beraz, lehenbiziko seta. Bai, eta Xavier, posible estamarren, nahi neuke jakin momentuz Julen Del Rio zenbat pelota boteitzun errebezez, Ez etengabe dabil jokatzen eskumaz, eta errebezez botatako pelotak itxi egon dira. Abaixa da, bai. Pilota zaila sartu du, eskuin astindu, eutsi Minbielek. Del Rio. Aire! Dentro! Johan. Leku txarrera. Oso leku txarrera joan zaio Minbieli, 15 eta 12 lehen da biziko jokoa. Johan Sorozabal eta Julen Del Rio pilotarientzat. Hemen txeuzue azkenengo hau.
arrotu gabe, oinetara jokatutako pilota izan da, eta ezker hormatik irtena gainera. Julen, lehens eta orekatua izan da, indarrak orekatuta daude, baina zuena aldekoa izan da. Bai, potxik, hasieran guretzat izan da zeta, gero haiek etorri dira, enkantxatu dira, haien artean hitz egin dira, eta hok ez diegu pelota ondo kendu, orain bigarren zeta horrela edo beto egitea. Julen, asko ari zara eskuinez jokatzen. Bai, hau da nire jokoa, eta eskumaz daukat konfiantza gehiena, nik uste dut hor pizkat gehiago aterzatzen badute zazpia medatzean pizkat urko mugitzen, hobeto jongo da dena. Eskerrik asko, Julen, animo. Venga. 15-12 lehendabiziko jokoa urdinentzat beraz, etenalditxo bat egin eta bigarrenarekin itzuliko gara Gernikako Jaialai pilotalekutik. Amabosteta lehendabiziko jokoa Johan eta Del Riorentzat, urko lekerika kantxan eta beste lekerika bat, Anaia zaharragoa, Unai anerekin. Unai, zer moduz ikusten duzu Anaia? Bai, lehenengo tantetan apurate tenso, apura nervioso ikusiot, ez dago zolte, baina tanto gaurra juna ala, nik ustot beren jokoa zielataten eta zetan maierie bastante ondo ikusiot. Bi Anaietan norrari da gehien sufritzen? Neuk ezaguna ben, neuk normalina benin kantza barruen bastante tranquila goten naz, da gaur azikako tantuti bastante nervioso nago. Unai, zeu aldageletara sartu zara, zeta maitzean zer esan diozu? Bai, kanpotik ikusten izen para Consejo Montes, esan txate Del Rio pelota bizizeaz minasko dagoela hitzen eta pelota moteltxo batateko, da, ia kasitz mazten. Eskerrik asko, Unai. Bai, zizi. Unai lekerika, lehendabiziko jardunaldian irabazi egin zuten Barandikak eta biek. Iazko txapeldunen aurka, bi joko eta bat, eta gainera hirugarren jokoa 5-4 irabazi zuten ozta baina beraientzat garaipena eta 3 puntu. Eta orain ikusiko dugu Anaia gazteak zer egiten duen. Hor saskimuturraz jodu Del Riok bat eta huts gorriak aurretik eta badirudi ideia hori dutela gorriek, pilota berria motelako ateratzekoa. Bai, eta Anaisa gaztiek, Anaisa zarrai kasu indotela ez. Nik ustot oso aholku ona emondotzela, Unaik, burkori. Eta minbilbe horraz konturetu dela esango neuke ez, azkenien, zesta puntan, eskumaz jokatzen daben pelotari xantzako, pelota motela, oso pelota desero zue da, eta nire ustez, kanpotik behintzet, zuzen hartutako erabaki bat. Ikusiko dugu ia, praktikan, funtzionatzen daben. Los dos puntos. Atento ahí. Venga, búscale, sin miedo. Beldurri gabe bila joateko. Agindu dio. Del Riok Johani. Sartu eginda, baina erori egin zaio. Eta honi ez dio, nonbait inorkalako komendiorik eman, saskia bustitzeko komendiorik. Ez totzen bonez, eta beran aita ikusi otorre aurreko lerruetan, eta itxeda zestagilie, eta pelotari hoi bat bai, eta raru eda aholku txikitxo hori ez emotie, baina uste hor berabe kontuen jauzitxe dagoela honezkero. Bederatzi terditik jeitsi, eta tanto. Ustegabean harrapatu du urko, eta ez da kara izeldu pilota horretara. Bat eta bi. Venga, Johan, Beira. Venga, este. Vamos. Con la suya a trabajar, Oso txapa gainean izan da. Eta hori, Xavier, sarri komenteta gune jokaldixe da, batez be aurrelaritxok oso jokaldi arriskutzu edala. Barruen da ez dauenak, ez daki oso ondo, baina atzeko kuadrotatik aurrelarixe aurrien egon da, pelotie mostie, oso ondo eta oso zehaztasuna hundizen bierreko jokaldixe da, bestela, peloti datorren abiaduran etorritxe, arriskutzu edalako aurrelarizantzako. Eta hor, opiturik harinenak ere... Venga, dale calor! Mina handia ematen du, eta... Sale!
Eta ondorio larriak ere izan daitezke, noski. Bai, eskapadazko ikusten die, eta bueno, eskapadan gelditzie, mine motie baina, ze bueno, zuk esan dozu moduen, min larri zein deike, bai. Ikaina izan da Ormadiko hau, 3-1 aurretik, Urko Lekerika eta David Minbiel. 37 minutu, 167 pilotaka da. Bai, eta partidu hasieran Xavier, heldutasune hitze komenta dugu. Nik ustot bikote korrixe, erabaki geixenak, heldutasune sartzen da biela, hor ikusten da David Minbilen eragine bikotien, eta pelota aukeraketi edala, tantu amaitzeko erabakisek diela, eta abar, nik ustot heldutasunez jokatzen da bizela bai. Johan, búscale! Amaikatik Del Rio. Indartsu. ¡Adelante! ¡Aire! ¡Deja! Erreboteatu, usteko agindu dio eta asmatu egin du nonbait Del Riok. Bueno, usteko agindu eta gero bada espada berak segitu. Baina kanpoan izan da pilota hori, oso ongi hor Julen, begira, oso behartuta erreboteatu du Urkok. Utzi esan dio eta bai, arrastoaren gainean izan da. Alere bera hortzegoen espada. Eta bizti ona. Gai horixe. Bai ez da 10 zentimetro batik izan, Osta izan da kanpoan. Bai. Venga, muy bien. ¡Sale! Aurreratu baina huts egin du hor Julenek. Ja, errematera pasatzeko aukera ikusi du hain aurrean sartuta. Baina jausi egin zaio gitartekoa. 4-2 gorriak aurretik, bigarren jokoan dihardute lehenbizikoa 15 eta 12 irabazi dute urdinek. Eta jokin jokokako sistema dau. Ez 35 tantora edo 30 edo 40 jokatzen ari direna, horretan ere izan dira aldaketak. Bai, kasu honetan zesta puntak eukidau biakaera txikitxo batez, Xavier, eta nik uste, hor faktore desberdin askok eragin da bela, dakizunez, oso ondo, frontoi mundu beti egon izan da apostuei lotuta, eta apostuek asko baldintzatu dau puntuazio sistemi, ez? Eta, gaur egun, itxia jokatzen da, apostu mundu, zesta puntan ondino ez dago hemen oso sartute, eta horri begire, eta ikusgarritxasunai begire, 2015 urtien, Ipar Euskal Herri zen hasi ziren, ZTK-ko sistema hau lantzen eta jorratzen, eta gaur egun finkatu da. No, 5. Iritziak denetarikoak izaten dira, batzuk ez dira horren oso aldeko eta kontaketa tradizionala nahiago izaten dute, baina abantailak ere baditu sistema honek. Lehendabiziko jokoa 15 eta 4 galtzen baldin baduzu ere, bigarren setean utxetik abiatzeko eta partida iraultzeko aukera bat ematen duzu. Bai jokatzeko, eta, apostue egin nahi da benape, badauk eukeriet, hori bai, era desberdin baten. Eta, nik ustot, ati zabaltzitzu. Eta, ikusten dauen, kupliantzako, emozioie, bezartzen da, hor, irugarren zetera heltzietan nahi izaten dugu. Eta nik usteot hori, kirolantzako oso osasuntzu dela. Bai. Bost eta 3. Del Riok 4 galdutako ditu. Bat, arestian pilota saskiratzen asmatu ez duen ura, eta beste 3 gora joandakoak izan dira. Eta 3 eskuinez. Eta Del Riok pelotien motela izen arren eskumaz jokatzen jarraitzen da, Xavier. Bai, jarraitzen du, bai. Tu!
Erra zeldu da, Johan atzera, eutxi, Minbielek. Johan, Saetxetik atzera bikain, erreboterako aukera izango du alere Urko. Beste xantza bat badu Johanek, txitsakaren bila, ez du pasatu Minbiel, bikain David, no. Zer nolako defentsa. Pelota gatsa sartu dau. Oso. Orain punpagoran, Johan Bila. Atzera. Horri ere, eutxi. Donapaleuko atzelariak. Moztu, Del Rio. Sartu eta eutxi. Minbiel. Zelana egiten ari den defentsan tanto honetan. Ormabikoa, ez osona, Urko, txapagainikoa, ongi Johan, baina azkenean txapapera aldegin dio. Eta aspalditxotik esan eta esan ari da Jokin Arbe ez duela saskiaz eroso ikusten eta gisa bertsuan galdutako pilota batzuk baditu Johanek. Bai, pare bat gitxienez. Eta bai, hori izeleike gustora ez daukelako, eguraldizek asko ere itxotzen, eta bueno, olakuetan komenigarri izaten da, ur pixkat botatzia, baina bueno, honezkero bigarren zeta da, eta kontuen jauzi bilitzake bai. Bero, 6 eta 3 aurretik dira, gorriak. Joko hau aita ez irabazi beharrekoa dute eta oraingoz aurretik dira. Erreboteko zulotik Del Rio. Urko. Zabalera nahi izan du. Salduta geratu da eta Johanek ez du barkatu. Ederra Ormabiko. Ederra bai, ederra. Zabalera egindako jokaldia arrisku hori du. Asmatzen ez bada, norbera salduta geratzeko arriskua izaten dela. 4 eta 6. Eta Johan zer dator? Saski aldatzera edo askatu egin du behintzat, behar bada bustitzera, etorriko zen. Bai, ustote... Aitak esan dio gainera, ez da? Izen lehike bai, ez da, Xabier? Bai, horre, lehenbiziko hilera horretatik eman dio norbaitek agindu ez dut ikusi nortzen, baina norbaitek zerbait esan dio, eta... 4 eta 6. Dena irean da. 4. partida honetan lehen jardunaldia duzue hau. Bibikote hauen multzo berean dira Goikoetxea Etxeto eta Beaskoetxea Lopez bikoteak. Bikote handiak diak ere. Haien artekoa bigarren eguneko partida Goikoetxeak eta Etxetok irabazi zuten 2 eta huts, beraz 4 puntu eskuratu zituzten. Goikok eta Etxetok bat ere gabe geratu ziren Beaskoetxea eta Lopez, eta horrek esan nahi du, Diegok eta Imanolek bigarren eta 3. partidetan ja presio desentea izango dutela. Bai, bueno, ligaskako apurka-apurke ligaskako azken txampara hurbiltzen gabiz, eta bueno, puntu bakoitzak urrie balixo dau, eta bai, lehenengo partidue galdu dabenak, ondo daki bigarren partiduen zen bidaben, eta zer hori irabazpide da. Ez da gelditzen besterik aurrera egin bada. Saskia aldatu egin aldu. Hautsi, Minbiel ikuste hemen protestan ari zela. Eten aldi hau zer dela eta egin du. Bai, galdezin lotze ez da, eta emoten izen dau bintzet, hor zestuan azpiko partera takora begin ebili dela Johan. Eta izelike arrazoi hotzi izetia. Takoa zurezkoa izaten da, eta batzuetan hautsi ere egiten da, eta horrelako zerbait jakinera zidio, bai.
Eta itxura baten Xavier, izeleike konfunditzie, baina zesto honek kontrako efektu dituztek eta guztiz gainera. Lehen iez eitzotzena, kasu honetan, eskapau itzotzela emoten da, baina, bueno, ian egurrizi hartuzen. Probaketan diardu, eta hemendik aurrera, ja zehaztasun handia behar du gainera Johanek, sakean, besteak beste, gehiago pasarik egiteko aukerarik ez baitzaio geratzen. Egin ditzakeen postak eginak ditu, Urkok 4. Hemendik aurrera, Johanek sake guztiak lautik zazpirako eremu horretan errenditu beharra dauka, bestela zuzenean tantoa aurkarientzat izango da eta. Bueno, hau ongi errenditu du. Minbiel. Arro, gora! Bost eta 6. Bai, Juleni pelotiek endu nahi zen, bueno, alturi emondotze hor frontizian, arrisku asko hartu dau, eta gora da. Tiene 2. Venga, hablando. ¡Aide! Kanpora. Ezker horma jodu. Eta hor kontroli gabe irteten da pilota, batzuetan barruan izaten da, eta aurkariak salduta uzten ditu, eta beste batzuetan berriz, zuzenean kanpora joaten baldima da, tantoa aurkarientzat. Bai, eta zestaz, Xavier sarri pasaten da. Bueno, kasu honetan Julen estabili errebesez asko jokatzen, eta jokatzen ez pauzu postura batetik, sarri edo, bueno, bidamen beste partidu baten, postura hori ostu itzen da eta konbixantziebe galdu itzen da. Eta, bueno, izen leike hortik etorritzeko utz bat izetia. Bien! Errebotea, Urko, ongi, errebote ona, pumpa goran, Erki del Rio, Enbiel, Eutsi, amairu terditik, Johan, Boka esan dio, ez du ezkerro horren sartu. Hau ere kanpora, bi pilota jarraian, kanpora joan zaizkio del Riori ezker hormaiota. 8 eta 5, lehenbiziko jokoan ere 8 eta 5 joan dira, baina orduan urdina gaurretik, orain gorriek dute premierik handiena, nahita ez irabazi beharreko jokoa dute eta oraingoz 3 tantoz aurretik dira, aurrera ane. Xavier Ormazabal, Gabon. Lehen aldia alda zuretzat hemen Gernikan. Lehen aldia, enpresentalki frontoian, lehen biziko aldia, bai. Telebizaz ikusta askotan, baina hemen lehen biziko aldia. Eta zer iruditu zaizu? Asko gustatzen ari zait, sekulak abiaduran dijoa pilota, gaina sekulako giro dago, gaur gaina bertako pilotari dago, eta jendea bero-bero, beraz, gozatzen. Lehen eta urdinek eraman dute, urdinentzat izan da, bigarrenean aurretik dira gorriak, zer gertatuko da? Eta atzetik agintzen, ez? Nik ikusten ez dakit asko, zesta puntari buruz, baina esango nuke del Rio atzetik agintzen ari dela, erritmoa jarriz, eta esango nuke urdinak aurretik, baina atzetik agintzen ari dela. Ea bat zer gertatzen den, eskerrik asko, Xavier. Eskerrik asko, Segi gozatzen. Segi dezagun bai, partida honetaz gozatzen, gaur ere jende zabildu da hemen, 1.200 bat lagun bildu gara. Asteleen buru zuri honetan ere Gernikako jaialai pilotalekuan eta 3. eta 4. jardunaldiotan izenez eta hainbesteko distirarik ez duten bikoteak ari dira jokatzen, baina egunero jende asko jokin. Bai, espero estan fenomeno bat, Xavier? Bueno, astelenero olako betekadak egotie frontoi baten, ez da gauza bat, espero dana. Baina, bueno, astelenero kotxi aparkau eta zerre ongo dane imaginauaz, ona etorten da, eta sorpresa positibo hartu, eta, bueno, horbe horren erakusle da frontoia, eta jendetza edarra, men, Gerniken. Ez
izan duen Mendielek oso pilota zaila zuen, oso zaila. 6 eta 8. Vamos, vamos. Bai, eta Julenek, forma zabalep esan dago hortik ez, elkarrizketan. Arrisku sortzen dau, potente jokatzen dau, domina hoitzen dau. Baina, momentu batzutan pixkat kontrolik barik moduen ikusten da. Bai, RBS hor kanpora joko zen bi, kasu honetan zabalera bota dau eskumiaz. Orduen, tantu einarren ikusten da hor, zalantzatu dagoela batzutan. Eskuinez berriz ere, Del Rio. Indartzu jokatziek eta askotan hoxe eukitzen dago ez, arrisku moduen. Norabidian, eraginkortasune galdu itzen da. Baina bestalde arrisku sortzen da, orduan, erdibideko zehoz erronena ez. Oso zail geratu zaio errebote hau. Urko lekerikari. 7 eta 8. Eta bai, Del Riok bere jokatzeko modua hori da, eta arriskuak ere beste atzelari gehienek baino handiagoak hartzen ditu. Atzelari eskomatiak ikusgarriak izaten dira. Zerbaiteatik izaten dira eskomatia izateko lehen da bizi, egurra behar du. Eta jarrerak behar dira, eta konfiantza behar da, eta bai, atzelari eskuinez jokatzen duten atzelariak ikusgarriak izaten dira, batzuetan kontrola ikiagoa izan arren. Bai, eta hori politxe da ez. Hor nortasune, oso jente nortasuntzue da, egolakue, eskumaz jokatzen da bena. Eta, publikoantzako, perfektu, baina bai, esan dozune ez, arriskuek hartzen die, eta hori, estadistiketan gero, igerri itxetan. Haze, zarkada, Del Riok, eraman urko, Johan, atzera, errebotea lekerentzat. Johan, tokoan zoragarri utzitako. Bikain egin ditu mugimenduak, Lekerikari Ormabikoa joko zuela pentsarazi dio, azken unera arte eutxi egin dio, eta azkenean goxo txokora. Bai, goxo txokora, tanto edarra, Johanen partetik. Eta, holan kanpotik ikutxe Xabier esalik ez, saski hau, gustora hua edo, erosua da biela bera. Eta nik ustot, berantzako hori hona izango dela. Zestalariok inola ere ez duzuena izaten, partidan zehar saski aldatu behar izaterik. Batetik bestera, beti esan hori duzu, batetik bestera alde handiak izaten direla, saski berberak ere eguraldiaren ezetasunaren arabera jokaera desberdinak izan ditzakeela, eta oso behartuta egongo zen horretara, baina emaitza ez da txarra oraingoz. Ez, emaitza ez da betxarra. Azkenien, hori zazkixen, bezuan luzapen bat izaten da, eta noberan parte danien, gustora eukitzen nahi izaten duzu, eta esan duzu, faktore asko da zuortarteko, eta ez da oikue, baina, kasu honetan, eraginkortasunai begitxu behako, ez da ibilik gauzako ondo itzen Johan, eta zazki aldaketa honekin, emoten dau, hobeto dabilela. Atxinuri arteri entzun da dakit, logelan gordetzen omen zituen saskiak, eta eguraldi aldaketarekin entzutekoa izaten omen zen gauean eta saskien xisteren krakateko orsa. Bai, azkenien egurre da, Xabier, gauza natural bada, produktu natural bat, eta aldaketa asko jasatitu eguraldixaz, eta hor pelotari bakoitzak beran tekniki eukitzen dauz, ez due mantentzeko eta ez due gordeteko. Eta bai, egurrek zarata latzataten dugu gabaz. Hemen saietxetik egin du Ormabikoa Johanek eta indar handiegia eman dio pilotari kanpora joan zaio 11 eta 8. Aurretik segitzen dute gorriek, nahi eta ez irabazi beharrekoa duten bigarren joko honetan. Begira, oso albotik egindakoa izan da eta kanpora joan zaio.
Alan dabe ikusten da Johan, bueno, oso lotzabaku edala ez? Honei barrin dute, saskixia aldatu, zeinez, aukeri bota itxen dau, eta bueno, batzutan urten itxen dau, beste batzutan ez, baina bueno, nik ustot hori beran ezaugarri bat dala, eta kasu honetan ezaugarri potente bat. Hor ez sartze erabaki du, El Rio Gazera eskumaz, eutxi minbiele garroa rogora. Aurreko orman oso goian izan da pilota hori, eta ezkerrekoan txapatik gora. 9 eta 11 eta minbiele galdutako 5 pilotetan, bakarren bat goiko txapara joan dakoa izan du, eta 3 gutxienez bai, ezker orman gora joan zaizkionak errebotetik bueltan. Bai, beran postura naturalak ez, peloti ezkerreko ormara bideratzen dago, baina, bueno, Del Rio hori kendu nahi izetiek, arrisku hori duk ez, berakin, eta, bueno, altura asko emon bihar pelotiai, eta kasu honetan gora juntzako. Errebote ona, bikain minbiel, Johan ezin! Uztaiaz jodu pilota hori, eta kanporako bidea hartu du, 12 eta 9 eta tira. Hiru tantoren alde horri eutsi egiten diote. Eta gero eta gertuago dute partida berdintzea. Bai, gero eta gertu daukie, eta nik esango neuke Xavier, bikote moduen, bueno, oso ondo funtzionatzen da biela Urko eta minbilen arteku ez. Alkar oso ondo komuniketan die, utz gitxi alkarrekin dabizenien, eta gero alkarre laguntzen dabiz momentu danetan ez. Eta nik ustot, gorakada honen eragileetako bat hori izen dikela. Elkar ezagutzeko motiborik ez dute bere, ez hau izango dute lehendabiziko partida elkarrekin? Nik uste baiet, bai. Zabalera Del Rio, sartu eta ormabikoa, Johan heldu eginda, gora! 13 eta 9. Ez da Urkok nahi beste zabaleratutakoa izan bipareta hau, heldu eginda Johan, baina eskuinka da horrek, goiko lastairara alde egin dio. Jokoan, ongi baina heldu eginda eta sartu egin du Urkok. Punpagoran Del Rio. Eman egin dio, erkin inbien. Julen. Atzera Urkok. Begiratu. Goxo Ormabikoa. Ongi Urko, berak beste Ormabiko bat bikain. Benetan bikain eta Julen Del Rio txaloak jo dizkio Urkori egin duen jokaldiatik. Ikusi duzu ezer egin duen Julenek. Begiratu egin du eta begirat mehatxu bakarrik ez. Baita jokaldia egin ere. Orain honetan Ormabikoa ez da aurretik egin duenaren antzekoa izan, ura indarrez egindakoa izan da, oraingoan berriz indarri gabe bote handia eginarazi eta sarean sartzen saiatu da, baina ongi aurreratu da Urko, azeluzatua eman dion gorputzari, eta gero berak beste Ormabiko doktore bat, oso polita. Eta urrezko tanto bat, Urkontzako, bai defentzan, eta bai erazuen, oso ondo Urko, oso ondo. 14 eta 9. Johan. Goxo, ez du asmatu. Eta Urkoren Ormabikoa ere ez da ikaragarria izan, baina barruan eta tanto. 15 eta 9. Bigarren joko hau gorriek irabazi dute, horrek esan nahi du, 3. baten beharra izango dela afera argitzeko. Puntu banarekin, irabazitako set banarekin iritsi dira. Onaino, bibikoteak eta Urko lekerika lan ederra egiten ari da gainera orain. Zer dio, Ane? Urko, beti gora zatoz, konfiantza geroz eta gehiagorekin. Bai, gero eta hobeto, partaurra junalda gero eta hobeto, así que ia 3. zeti nola segitzen magun. Bioko zondo elkarru lertu duzue. Bai,
minbilekin berro asko itzeste, pila bala utzeste, da ia lortzen bagun nauzeta. Animo, zorte hon. Zerrik asko. Urko lehekerik gabe askoa, Gernikako aurrelari gazte eta ausarta lehen da biziko zatian tentsioa eta urduritasuna nabaritu zaizkio, baina partida aurrera egiten ari den enean gero eta lasaiago, gero eta zentratuago, gero eta eraginkorrago, eta lan polita egiten ari da. 8 egindako ditu leherikak, galdutakoak 4, Johanek eginak 9, galduak 8, eta atzelarietan Minbielek 5 egin eta 5 galdu, Del Riok 6 egin eta 5 galdu. Eta orain 5 gehiago egin behar partida irabazteko. 4 punturekin ino errezta etxera joango. Irabazten duen bikoteak 3 puntu eskuratuko ditu, eta bat irabazteak 3 puntuko saria dakar, eta galtzaileek berriz puntu bat behintzat ziurtatua dute, baina gauzak zailago izango ditu 2. eta 3. jardunaldiei begira, are gehiago, azken 2 jardunaldi horietan ze aurkari izango dituzten kontuan izanik. Alde batetik Beaskoetxea eta López, bestetik Goikoetxea eta Etxeto. Eta hon, 3. set famatue, Xavier. Hau, isotetik oso ondo ez da bizen pertsonentzako ez da gomendagarrize. Baina kirolean emozioa ere osagai garrantzitsua da, emozioa saltzeko lan izan zuen atzoko lauterdiko final handiak. 22 eta 21 irabazi zuen Joseba Ezkurdiak Jokin Altunaren kontrako final handia. Sekulako audientzia datuak eman ditu. Atzoko final horrek 25,7ko sharea hegoaldean ikaragarria, eta iparraldeko daturik ez badaukagu ere badakigu asko izan zinetela partida hori ikusten. Eskerrik asko denoi ere. Eta ea orain zer gertatzen den 3. joko erabakigarri honetan. Del Rio, 10 eskumaz. Eta azezartada eman dion. Indarrez lortutakoa izan da. Bai, indarrutzian. Norabide askori barik, baina, bueno, zapaldu indau Minbiel eta bueno, tanto garrantzitsue, hasiera garrantzitsue bikote urdin. Prueba, Ze pilota atera erabakitzen orain. Sí, sale mejor arroz. Eta Del Rio. Eta Julenek motelik ez da uneiko. Venga! Ez eskuinez jokatzen dutenek, pilota bizia behar izaten dute, beren jokoari behar bezala etekin atera alizateko. Bakea motxa marratera dagoa, baina lautik pasatu da. Sale! Joharen errebotea. Barrura. Urko, unpagora nongi. Eskumaz atzera. Ez du behartu Del Rio. Johan. Ongi Urko. Zabalera. Eta tanto. Arrisko handia gartu ditu, baina asmatu egin du. Bai, tantu edarra Urkon partetik. Ez da jokaldi erretza hori, horre sorbaldak bueltan inderra asko bierri izaten da jokaldi hori burutzeko. Baina, bueno, kasu honetan norabide egokixe motzea, Johan be gainen egonaren anketa bota hotze eta tanto. Oso egokia, Hor motzago egin daiteke, baina zabaleko arrastoa hobeto neurtzea ezinezkoa da. Eta oinetara joan zaio, eta ez du saskiratzerik izan Miarritzeko aurrelariak. Pana! Eta orain gorriek aldatu nahi dute pilota. Eta momentu, Xavier, partidu gustagarrixe, Bai, partida politia ikusten ari gara. Lehengo astekoa izan zen orain arteko partidetan eskasena jokoz.
emoziorik ere ez zuen izan, eta joko kaskarrena huraxe izan zen, baina gaurko hau emozio handikoa, oso parekatua, eta tanto gustagarri askorekin. Del Rio ari da probatzen. 108, venga! Esan dio, pilota berria, 108 gramuko kiskiduna. Eta horrekin atera du sakea, Urko Gonek oraindik pasa bat egin dezake. Johanek ez. Punpalaster ongi. Ormabikoa, kanpoan! Osta, baina kanpoan egin du jagia pilota horrek, hemen ikusiko dugu berriz, ederki sartu da Punpalaster, baina kanpora joan zaio bai. Oso lotzagabe hor Urko, pelota txarra sartu eta txarra hue bota nahi. Halaxe da bai. Hor dugu berriz ere. Okerra hundirik ez du izan, baina Kikien aski izaten da. Ongi gurutzatua. Erki Johan. Urko berreboteatu, Johan. Bote handi xamarra egin eta ez du sartzerik izan. Bikein minbiel. Errebesez Punpagoran, Johan. Eutsi Donapaleutarrak. Puta madre! Eta hemen, espero baino bote handiagoa egin dio. Julen Del Riori saskimuturra zukitu bai. Baina ies egin dio pilota horrek. Bina. Eta ez dakit kasualiade izendan edo ez, baina bueno, minbile txakur zarra da. Eta ja holan eitzen daben, 3. tantu edo partiduen. Eta 3 Julen Del Riori gainera. Fondo. Johan, aire! Urkoren sakea. Arro baina barruan. Aire! Mucho! Erki. ¡Tiro! ¡Aire! ¡No puedo! Sartu egin da Urko Bizkain. Del Rio. Minbiedek eskatu. Eta atzeratu. Ongi Urko. Punpagoran Gasteiztarra. Johan. Atzera. Nahi baino laburrago geratu zaio pilota hori, ez du errebotea zerik izan 3-2. Ia arrastaka irten zaio saskitik pilota. Eta ontsa ikusten dugu, Johan lehen pixkat gozagaitz ikusi dugu jaurtiketetan, baina oin indarra hundixe eta abiadurazko sartzen dabe jaurtiketu ez. Batez ere errebezez. Hemen txeduzu, azkena. Hortitzetik urruti xamar geratu zaio. Gernikarrari ezin izan du. Ongi gurutzatua. Sartu egin da Migarriztarra atzera. Ongi Johan. Biladoa. Ez sartu, ongi Del Rio. Eutsi Davide. Johan Sorozabal. Bote aurrean eginarazi dio eta alaxe lortu du helburua. Botea aurrean eginarazi eta abiadura haundian zijoan pilota. Lau eta bi. Hortxe duzue, ies egin dio Urkori, baina Juleni eman behar zaio meritua.
Bai, oso ausart eta pelotiek boti aurrein emote eta indarrez egindeko tanto bat, hau da. Laburregia! Beno, hau izan da Johanen azkenengo sakea. Orain arte bost zituen luzegi ateratakoak Laburregirik ez du atera. Alegia, sakez faltarik ez du egin azken sake honetara heldu arte eta azkenengoa Laburregia atera du. Nola izaten diren gauzak. 3 eta 4 bizirik segitzen dute. Urko Lekerikak eta David Minbiele. Del Rio. Eta orain ere abiadurari esker, eskuin horretan dagoen dinamitari esker lortutako tantoa. Eta Del Rio joko honetan gisa berean egindako 2 tanto izan ditu, eta horiek erabaki dute jokoa eta partida. Bai, indarrak erabaki dago ez, kasu honetan partidue, eta partiduan azken txampa honetan oso egoki Julen Del Rio, bai. Lehen da biziko jokoa urdinentzat izan da 15 eta 12, bigarrenean 15 eta 9 irabazi dute Urkok eta Minbielek, 3. jokatu beharra izan da beraz, eta 3. horretan Pana eta Pina joan da gero. 4 eta 2 aurreratu dira urdinak, orduan Johanek sake Laburregia atera du, baina Julen Del Rioren eskuikada indartsu batek erabaki du nor gehiagoka. Hemen txeuzue, indarra handia eman dio, Urkok sartzerik ez, Minbieli ezker horman ere sartu zaio, sekulako abiaduran zijoan, oso goian hartu behar izan du. Eta ezin! Bi atzelariek bakoitzak bere ezaugarriekin jokatu dute partida hasieratik azkenera, bata errebesez, bestea eskumaz, eta bi aurrelari gazteek gauza polit asko egin dituzte. Bai, gauza polit asko, Xabier, nik usteot, bakotxak beran nortasune eta beran izaeri zein dan, erakutzi indabela eta asmaun indabela hori erakusten da, ez? Ez da izeten erretza, bueno, jente asko dauen partidutan holan jokatzie, eta nik ustote txalotzeko modoko partiduan indabela Laurek. Hor dituzue joko bakoitzeko emaitzak, lehen da biziko urdin bigarrena gorri, eta 3. urdinentzat, beraz 3 puntu eskuratu dituzte. Johanek eta Del Riok Laurekin daude multzo honetan, Goikoetxea eta Etxeto bat eskuratu dute gaur. Lekerikak eta Minbielek eta bat ere gabe daude, Beaskoetxea eta Lopez. Aurrelariek Lekek 9 egin eta 6 galdu, Johanek 10 egin eta 9 galdu, eta atzelariek Minbielek 7 egin eta 5 galdu, Del Riok azkenean 8 egindako izan ditu 5 galdutakorekin. 300 eta 56 pilotaka da, aurrelariek 90, Minbielek 99, eta gutxien Del Riok 97, oso alde txikia, lau pilotarien pilotakadetan. Ordu bete eta zenbateko iraupena izan da, ordu bete eta 13 minutukoa. Eta garaipena esan bezala, eta 3 puntu, 2 eta 1 irabaztearekin, 3 puntu irabazleentzat, 1 galtzaileentzat, garaipena Johan eta Del Riorentzat. Hor igogailuko irudiak dituzue, seinalea horregatik joaten da, edo horregatik da ez egonkorra, igogailu barruan galdu egiten delako, baina ikusten ari gara elkarrizketa setera hurbiltzen ari direla 2 irabazleak, eta lehenik beraiek garrapatuko ditugu, bakoitza bere eserlekura doa, antxe da zai ane murua mendiaraz, eta pilotariak ondoan izan ditzanean,
gure lankideak berak esango digu, elkarrizketatzeko moduan dagoela. Datorren hau laugarren jardunaldia izan da, badakizue, 16 asteleen ez jarraian izango garela hemen, horrek esan nahi du beste 12 asteleen ere geratzen zaizkigula, asteleen ez asteleen, asteleen buruzuri, jende zabiltzen ari da Gernikako jaialai pilotalekuan, gaur ere 1200 lagun, aurrera ane. Julen, zorionak lehenik eta behin. Mi esker. Lehen eta aldeko izan duzue, bigarrenean bera egin duzue, baina hirugarrenean kale edo bale ez duzu arkatu. Bai, lehenengo txetan ondo bili gara, Johan baita festa apurtuta zeukan, eta bizkaz eskapada zeukan, eta gure jokoa hasieratik izan behar zen tantoak dominatu, ez dugu lortu. Gaurko partidu gazpa ikasi behar dugu, eta hurrengoan hobeto egitea. Johan, ¿has tenido que cambiar la cesta? La cesta fue rota, jugó con una manga y media con una cesta rota, sin poder llegar atrás y fue duro así, pero hemos hecho lo más importante. Una vez que has cambiado la cesta, entonces sí, entonces ya has empezado a dominar. Llegar atrás con el revés, hacer rebotear a Urko Rekerika, tener pelotas adelante, Julen siguiendo, pero fue difícil hoy. Julen, eskuin bizia duzula, argi utzi duzu. Bai, baina argi dago urrengo partiduak ezin dudala horrela jolastu, ja aurrelariak badakite nire jokoa zein den, eta hona etorri bat gara, biok batera entzaiatu, eta jokoa baita aldatu, ze partidu osoa horrela baita kaltegarra izan daiteke niretzat. Johan, tenías 5 faltas y la última en el momento más crítico. Sí, con la cesta nueva sabía que no podía dar mucho porque si no Pasha y falta, y un falta así es un poco raro, pero así es. Eta hurrengo partida Julen abenduaren 19an jokatuko duzue. Bai, ia bete bat, beraz lehen esan dudana, orain lanean segitu eta biok batera sorpresa batera. Beaskoetxea eta López bikote indartsua da. Bai, Imanol atzean niretzat atzelari honena da, eta bera saiatuko da tantoak dominatzen, gu gure jokoa egiten, zerbait ezberdina egitea baita ere egin behar dugu, eta potxik hemen egotagetik. Eskerrik asko bikote, partida gustagarria ikusi izan baitugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso desberdinak izango dira aurrengo aurkariak, eta atzeko kuadroetan ere kontraste handiko partida izango da. Bata eskumatia, Del Rio alegia eta Imanol López berriz errebesez oso erraz jokatzen duen pilotaria, Gernikako jaialai hau oso gustuko duena, eta bertako seme baten kontra izango da orduan ere, gaur Gernikar baten kontra izan dira, Urko Lekerikaren kontra, eta datorren astean berriz, Imanol Lópezekin, badakizue, Diego Beaskoetxeak jokatzen duela ikustekoa izango da aura, baina ikustekoak izango dira, haren aurretik ditugun gainerako partidak ere datorren asteleenean berriz ere hementxe izango gara, eta ostiralean berriz, bihar aurkeztuko dute eskuz Pinakako txapelketa nagusia, ea zer nolako 8 bikote aurkezten dituzten, eta ea ze partidarekin ematen diogun hasiera datorren jardunaldi horri. Beste aldea, Xavier Jokin, Urko, gaur lan zailak izan dituzue, baina maila erakutsi duzue. Bai, partidu batze izen da, eurek izan dira favoritoa, baina horra ongara, azkenin bi gaitzi bakarri galdugu, da, ia bintzetai emon bagun, da publikoa pozik urten badan frontoitik. Bigarren setean batez ere nabarmen egin duzu behetik gora, konfiantza askoz ere gehiagorekin. Bai, ez da lehenengoz eta urduri edo ez da zegaitzi, baina bigarren zeta askoz hobeto, komodo daukantzan, remate bizau behin dut, eta oso ondo sentiunaz. David, habéis ido de menos a más, os habéis comunicado muy bien. Sí, pero un habla español un poquito. Muy bien hablar español y muy contento de que por la primera partida. Pese a que habéis perdido, ha hecho un buen trabajo. Sí, en francés, beaucoup travailler. mucho trabajar y la próxima, el 7 de diciembre, a tope. Urko, eskura izan duzu garaipena? Bai, hirugarren zetan horron gara, ez da hitzen bajungaren bi edo, baina
fotot dos paredes bat txapara junda, uste dut hor jundala partidu, baina bueno, ia, urrengoan irabazten bagun. Etzen erraza izango, ez da horrelako txapelketa batean sartzea? Ez, azken beti amesten zuenako txapelketa jolastu, Gerniken jolastu, publikoaren aurrien jolasti, gaina lagunek eta danak etorri ikusten, da bueno, lezino bate gaitxik izen da, amendik tambori inger guztize, bueno, ia urrengo baten bebai honelako txapelketa baten ban hauen. Eskerrik asko bikote. Zuri. Bueno, urrengo partida jokatzerik ez du izango Jon Damborindegik, 3. jardunaldian ikusiko dugu, gara izeltzen den, berak itxaropena badu, ikusiko dugu. Esan bezala, datorren ostiralean hasiko da Binakako txapelketa nagusia eskuz, bihar egingo dute aurkezpena, bikote ederrak eta orekatuak aurkez diezazkiotela, eta txapelketa bikaina ikus dezagula eskuz, Binaka ere lauterdian ikusi dugun moduan. Jokin Arbe, eskerrik asko gaur ere gurekin izateatik, eta urrengora arte. Eskerrik asko, Xabier. Eta zuei berriz, pilota zaleoi, datorren ostiral arratsera arte, izan ongi!